Beste sentsibilitate politiko batzuentzako tokia badagoela nabarmendu du beste behin Mikel Arana Ezker Anitzako koordinatzaile eta lehendakarigaiak. Marga Sanz, Esquerra Unida País Valenciako koordinatzailearekin egindako ekitaldian, Aranak Eusko Legebiltzarrerako hauteskundeak 4 blokeen arteko lehia baino gehiago direla berretsi du, 5. eremu bat badagoela mahai gaineratzeaz bat. Hala baieztatu zuen CISek planteaturiko boto intentzio inkestak 3 eserleku egosten baitzizkion Ezker Anitza Izquierda Unidari. Ezker Anitzak Izquierda Unidak legebiltzarrean lekua izango zola, eta ez bakarri lekua, baizik eta seguraski talde propioa izango gendula, ez? Badagoela 5. esparru soziopolitiko bat, esparru hori Ezker Anitza Izquierda Unidak betetzen duela, beste diskurtso mota bat, diskurtso erabat alternatiboa, krisia gainditu nahi duen diskurtsoa, eta aldi berean baita ere determinazio eskubidea babesten duen proposamena arlo nazionalari dagokionez. Beraz, espero duguna da emaitza hauek pronostiko hauek motzak geratzea eta kanpainan zehar are gehiago jesarleku gehi lortzea. Ideiak argi dituztela baieztatu du Aranak bere programa politikoan eta hala arreta fokoak krisialdi ekonomikoak sorturiko oinaseak konpontzean ezarri du. Subiranotasunaren gainean aurrera urratsak ematearen aldeko dira eta bere apustua eredu federalistaren litzateke eskumenak zabaltzeko bide gisa. Gure apostua oso argia da, gure apostua da, hain zuzen ere, Euskal Herria estatuan mantentzia, baino mantentzia eredu federal batetan murgildurik edota eraturik. Konpetentzia horiek gainaz elkartasunean oinarriturik egon beharko lirateke, gutxienezko ongizate soziala bermatzeko estatu osoan zehar, baina hortik aurrea federazio bakoitza edo geuke federazio deitzen diogun bakoitzak gaitasuna izan beharko luke estatuarekin aldebiko negoziazio batean erabakitzeko zarnolako eskuduntzak nahi dituen. Uste dugu hori izan daitekeela etorkizunari begira, bai zentralista eta bai independentisten arteko erdibidea. Eusko Legebiltzarrean ordezkaritza lortuz gero hiritarren borondatea errespeta dadin urratsak emango dituztela adierazi du Mikel Aranak. Neurri konkretuei begira Espainiako estatuan monarkia eta errepublikaren artean erabakitzeko erreferenduma Eusko Parlamentu bitartez bideratuko luketela aipatu du Mikel Aranak.